Ika minutu bihar jokatuko da Bilboko Bizkaia pilotalekuan, aste nagusia torneo nagusiaren finala Artola eta Iztu eta Elordi eta Zabaletaren aurka izango dira, biak ala biak irabazle izan ziren finalerdietan eta ondorioz bihar egingo dute finalean topo. Elordi eta Zabaletaren aldeko joeratxoarekin irtengo da dirua, aurrekoan garaipen garbia nagusitasunez irabazi zieten Altuna eta Marti Jari 22 eta 10, eta beraz Bizkaitarra eta Nafarra momentu oso honean iritsiko dira final honetara. Ia da Zabaletari uda honetan batez ere nabaritzen zaiola, beste askotan baino gehiago behar bada, adinaren faktore hori, ez da, jada 34 urte ditu etxarrendarrak, pixkanaka gora doa adinean, eta noski fisikoa eta kolpea ez dira berdinak, hala ere partiden euneko 89 dominatzen jarraitzen du, sekulako ziztuan irteten zaio pilota, horrez gain atzeko kuadroetatik defenditzeko ere gaitasunik eragarriarekin jarraitzen du, eta aurrean Aitor Elordi izango du, ez naiz eta uda nahiko goraberatsua izaten ari den mailabitarrarentzat oro har esango nuke oso ongi jokatzen ari dela, kontuan izanik azken hilabeteetan eta azken txapelketetan batez ere zenbat sufritu duen, oraingo honetan gozatzen ari da, eta hori benetan pozgarria da Aitor Elordirentzat. Gainera ezin da ahaztu nola orain binakako txapelketan eta horreskuetatik arazo batzuk izan zituen, ikeragarri sufritu zuen, eta orain berriz Mastersean gozatzen ikustea buruz burukoan ere oso finari duetzenean, benetan pozgarria eta asko betetzen gaituen zerbait da. Beno, partidaren gakoa argi dago, aurrean nik uste Iñaki Artolak erritmoa ezartzeko beta badu asko izan dezaketela irabazita, kontuan izanik Elordiri zenbat kostatzen ari zaion defentsan aritzea, baina atzean egongo da gako nagusia Iztu eta edo Zabaleta, beno, argi dago Martxel naiz eta oso gaztea izan, aurreko udan aurrera pauso galanta eman zuen, aurtengoan are galantagoa ematen ari da, jada atzelari handienen aurka asko jokatzen bakarrik ez irabazten ere ari da, nagusitasun hori erakusten, atzelari onenen arteko zerrenda horretan inolako zalantzari gabe sartua dago da gaur egun, eta biharko partidan ikusi beharko da, Zabaleta ala Iztu eta nor nagusitzen den, nik esango nuke Zabaletak nagusitu beharko lukeela, baina egia da nahiko galdegai uzten ari dela partidaz partida Jose Javier Zabaleta. Horregatik, zer gertatzen den aurrean Aitorrek errematean asmatu egin beharko du, bestela Iñaki badakigu zenolako mina egiten duen, eta arazo guztiak badirudi gaindituta dituen honetan, baina Iñaki Artolak noski beste torneo bat ere irabazi nahiko du inolako zalantzari gabe. Bihar analisia izango duzu, gogoratu Artola Iztu eta Elordi Zabaleta aste nagusia torneo nagusiko finalean Bilboko Bizkaia pilotalekuan.